Galdetu nahi dizuete euskerak zein leku duen zuen egunerokoan. Arkaitz, nahi batzu zuzene hasi? Jo, uneko oso altu bat gaur egun. Oiartzunen bizi naiz, eta euskeraz bizi gara egunetik egun esango nuke, ia. Zure bizitza, Nur? Bai, nire kasuan ere esango nuke oso presente daukadala euskera, bai nire lagunekin, bai nire familiarekin, lanean ere euskeraz egiten den lanik. Eta gero bai aipatuko nukela, zen ere gertatzen zaita adibidez, oraingo 3 laburmetrai egin ditut, baina bai lehenengoa eta bai hirugarrena gazteleraz dira, lehenengoan Xulia izeneko Galiziako protagonistari buruz delako, eta hirugarrenean Joyesen egunerokoak direlako abia puntu, ez? Eta Joyesek gazteleraz idazten zuen. Baina bai hasieratik erabaki nuela, nire pelikulen kredituak, nahiz eta pelikulan euskera entzun, kredituak beti euskaraz joango zirela. Eta uste dut garrantzitsua dela hori, ez? Ze hor ikusten den nik esan dezake dela zinea euskeraz egiten dut. Nire aita tamaren euskal alaba bat nintzela, ez? Hori dena jartzen dute euskal kutsu horregatik, beraiek eman duten balioa, ez? Eta nahi oso harro jaso dut hori dena, eta sortu da zilborreste potente bat euskararekin. Nik esan bezala nire familia erdalduna da, baina behaiek argi zeukaten ni eta nire euskara ikastea nahi zutela, eta horregatik txiki-txikitatik ikastolan sartu egintuzten. Eta horregatik nire haurtzaro gaztaroan erdizka ibili naiz nolabait, ez? Familia artean, gainera oso familia handia genukan, beti erderaz egin izan dugu, gazteleraz esan nahi, eta gero beti lagun artean eta ikastolan euskeraz egin izan dut. Egia da, ikasketak ere danak, unibertsitatea eta dana euskeraz egin izan ditut, baina gero nire musika aldeko lagunekin, edo ni beti musika munduan ibili naiz kontzertutan eta bar, gehien bat autogestioari lotutako espazioetan. Eta egia da, alde hortatik, bazela oso erderaz hitz egiteko mundu bat, eta pixka bat euskera galdu egin nun urte batzutan, gero atzerrian ere bizitzen nago nintzen, eta nolabait hezkuntza bati lekua egiteko euskera pixka bat alboratu egin nuen, eta gero honea bueltatzerakoan, oraindik ere errekuperatzen nabil, baina pixka bat kostatu egiten zait oraindik ere euskaraz egitea. Osea, esfortzu bat eskatzen dit, gaztelaniarekin konparatuta euskaraz egitea. Hitz batzuk edo falta zaizkidala iruditzen zait. Nola bizi izan duzu euskaraz ekoiztearen autu hau, ze bizipen izan da? Nik uste dut fase ezberdinak direla, ez? Esango nuke orain bizi duan modua eta hasiera batean bizi nuen modua ezberdinak direla, ez? Ez dakit 18 urterekin, orduko horeretan, 80ko hamarkadan, beste gauza bat zen, ez? Eta horeretan nahasketa handia dago, nire familia osoa kanpotik etorritakoa da, orduan, niretzat bat zeukan, zentzu berezi bat euskera zaritzak, eta nire akorduan dut, nola eman nuen erabaki hori konstientek eta ze konpersazioa edukin dituen eta norekin, eta nola erabaki nuen pauso ematea nire inguru guztia erdalduna izan da eta ingurune kreatiboa gainera erdalduna, eta lagun minak eta nola eman nuen pauso hori eta zergatik, ez? Eta hortik anarata gore, akordatu izan gara nola garai hartan eguneroko bizimoduan ere halako zeo zer izan zen. Ni akordatzen naiz ikastolan, institutoan, gure artean ezan nola euskaraz egiten. Guretzat zen ikastolako hizkuntza. Eta akordatzen naiz, erabaki genuela lagun artean euskaraz aritzea gure artean, baina erabaki politikoa izan zela, arrazoi politikoengatik hartu genuena, eta oso pozik. Neri ere, adibidez gure etxean ez da euskaraz egiten. Amak, ja badaki, ja ikasi du dexente, baina guriare izan zen auto politiko bat ere, hau da, euskaraz bizi. Ni ustez gainera nire gurasoek, insistentzia asko egin zutela izpata biok euskaraz egiteko, baina adibidez antzerkian nik txikitatik egin dut, antzerki euskaraz. Orduan egia da, nik kasi privilegio bat bezala bizi dut, ez detelako ulertzen beste modu batean. Nire sorkuntza eta baita ere ulertzeko, Gero,
deraz egin daitezke gauza asko, baina hasiera batean, niretzat hori, baina adibidez ni naiz generazio bat, non autu politiko bat edukitzeaz aparte, garai hartako baliabide politikoek ere ahalbidetu zutela. Hau da, ETB bat, komunikabideak, sorkuntza dena. Nik gogoratzen naiz Tolosara joaten ginela txontxongiloak ikustera. Gero ere, zinematan ere euskeraz. Gero ere, telebista ere dena euskeraz. Hau da, nik nire memorian gogoratzen naiz nolatan nire kuadrillako batek bi hizkuntza zekizkin eta nik ez. Eta gurasoak beraien artean erderaz egiten zuten. Hau da, hala ere, sortu ziguten mikroklima hori. Nik oso argi daukat euskaraz egin nahi dutela, ez? Oso argi daukat horrela ateratzen zaidalako. Gazteleraz kantatzen eri oso arrautza bezala egiten zait. Baina, ezakit, gure nahiaz da inoiz famatuago egitea, edo muga gehiago zeharkatzea, muga gehiago zeharkatu ditugu, nahi dizut esan euskeraz kantatuta. Nire kasuan nik esan behar dut, nik txikitatik beti euskeraz hitz egin dudala etxian, niretzako oso normala zen euskeraz bizi izatea, nahiz eta erderaz ikasi nuen eskolan, eta lagunen artean ere auzoa horrelakoa zalako asko hitz egiten zen erderaz, baina nik beti euskera sentitu dut nire barruan daukadan zerbait edo lehenengo hizkuntza hori ez esate bateako. Orduan ni etorri nintzen Donostira, Bergaratik etorri nintzen antzerkia ikastera, baina baita pedagogia ikastera. Eta orduan akordatzen naiz apuntatu nintzala lehenengo urtia zen orduan fakultatean, unibertsitatean euskeraz egiten zala pedagogia, eta orduan pentsatu nuen euskeraz egingo nula, nahiz eta niretzako zaila zen. Eneukalako ohiturarik euskeraz ikasteko, euskeraz idazteko, nik egaetara nun Bergaratik alde egin nuenean Donostia etortzeko, baina orduan nik oso Bergarako euskera neukan, batua orduan zehazten zen, esan nahi dute asko jo naiz atzekaldea, baina eta kostatu zitzaidan, gogoratzen dute kostatu zitzaidala, lehen esaten nintzuen bezala, baina nik Freud erderaz irakurtzen nuen, gazteleraz irakurtzen nuen, eta nik lana euskeraz egin behar nuen, orduan, derrepente bihurtzen nintzen itzultzaile, eta nien egon prest Freud itzultzeko, ulertzen diazue, orduan, niretzako izan zen, nahiko susto handi bat izan zen. Baina, paraleloki, antzerkia ikasten nahi nintzen, eta gero tantakatik deitu ninduten, eta ni hasi nintzen antzerkia egiten, eta orduan euskeraz egiten genduen antzerkia. Eta lehenengo ikuskizun haiek baita ere, zaila zen euskera aurkitzea, zein zen euskera egokia batez ere antzerkian egiteko. Esan dizuedan bezala, batua orduan, baina egiten ari zen, eta bakoitzak altzuen esaten zeban, bakoitzak gure herritik entozen, gure euskerarekin, eta orduan derrepente ikasi behar izan nun beste euskera bat. Niretzako izan zen beste hizkuntza bat bezala, pixkatxo bat esateatik, Eta ikasi nun beste euskera hori, eta beste euskera hori izan lan egiteko, ulertzen didazue. Lan egiteko hizkuntza, euskera hori beste bazan nik txikitan neukana baino, ulertzen didazue. Nire kasuan ez da autu bat izan inungo momentutan. Ikastora guten nintzenean ipuinak egiten dituen euskeraz, eta jarraitu dut euskeraz gauzak egiten. Autu bat izan da gaztelaniaz egitea, hori bai. Egin behar izatea edo egin nahi izatea, edo biak. Baina euskara ez da izan autu bat. Eta gero egia da, gure kasuan behar bada, hainbeste dagoenean egiteko, Freud itzultzea adibidez, derrigortzen gaituela edo derrigortu izan gaituela urtetan, gu garen baino hobeak garela irudikatzera. Ze behar bada prest eusgeunden lanak hartu ditugu gure gain. Hizkuntzaren menperatze aldetik edo egin ditugu hainbat gauza beste inorretzegoelako eta egin behar zirelako. Gure aurreko belaunaldiak gehiago. Gu gutxi gora bera aukeratu dugu idazle izatea, baina eta gure aurreko belaunaldia behar bada kazetariak ziren idazleen kasuan. Idazle bokazio bat 60. hamarkadan konplikatua zen. 70. hamarkadan erresagoa eta guretzako erresagoa izan da. Baina bai derrigortu gaituen sensazioa dukat, hau ez dago itzulita euskerara, nik itzuliko dut. Prest nago, ez. Alemana badakit, ez. Itzuliko dut idazlea del aleman bat, hiztegi baten laguntzarekin, eta ez dakidan frantsesaren albo laguntzarekin, eta lardaska dakidan gaztelaniaren laguntzarekin. Eta egiten duzu itzulpen bat. Eta ez zara munduko onena hori egiteko, baina momentu horretan zure auzoan ez dago ez da inor. Beraz,
derrigortu izan gaitu sartzea gu baino hobea den norbaiten larruan, eta urteekin, sinistu nahi dut, apur bat bihurtzen joan garela. Hobetzen. Lehen itxuratzen genuen, edo egin beste remediorik ez genuen, ofizio hori. Orduan, alde horretatik, euskera muga da ez da, izan daiteke, abantaila izan da, gauza batzuek komplikatuagoak zirelako. Orduan, gerrilleroagoak gara, prest gaude trintxeretarako. Beraz, pentsatzen ari nintzen, euskarak mugatu baino gehiago behar bada, azkenean mugak gainditzera behartzen gaituela, edo mugak haustera, kasu batzuetan.